Bilboko gazteen STEAM diagnosia. Bilbo etengabe aldatzen eta berritzen ari den hiria da. Gaur egun, Bilboren bigarren eraldaketa ari da gauzatzen. El futuro modelo de la ciudad deberá basarse en un crecimiento inteligente que pueda fortalecer su desarrollo mediante el conocimiento, la innovación y la creatividad, apostando fuertemente por el sector de la ciencia y la tecnología como un sector de futuro para la ciudad. Bilbon ikusten dugu zientzia eta teknologiaren inguruko jarduerak oso garrantzitsuak izango direla etorkizunerako, baina nik esango nuke gaur egun ja direla oso garrantzitsuak. Zein da ordea, Bilboko gazteek zientzia eta teknologiarekiko duten jarrera? Ze asmo dituzte etorkizunerako? Bilboko 14 eta 16 urte bitarteko 1029 gazteren erantzunak jaso ditugu. A la vista de las respuestas sobre sus intereses, es evidente la influencia de los estereotipos tradicionales de género. Las chicas no tienen entre sus aficiones la actividad científica o tecnológica. Los chicos, en cambio, sí. Nire gustatzen zait pilo bat dantzatzea, ze sentitzen dut sentimenduak kanporatzen ditu dela holan. Niri ere gustatzen zait gauzak montatzea, motorrak eta horrelako gauzak, mekanika. Bideojokoetara jolasten dut eta futbol talde batean nago. Nire ingurukoak ez dugu jolasten bideojokoetara. Deitu niri formula bat gustatzen zaidala. En la misma línea, en lo que respecta al interés por las asignaturas, las chicas han mostrado mayor interés que los chicos por la lengua y la literatura, el arte y la biología. Los chicos, por su parte, prefieren las asignaturas de informática y tecnología. Ikasgairik gustukoenak biologia eta matematika dira. Ni teknologia ez dut gustuko ezer. Niri gustatzen zait gehiago beste zientzia mota, adibidez biologia eta jendearekin edo gorputzarekin zerikusia duten ikasgaiak. Baina zenbakiak eta kalkuloak hori ez zaizkit gustatzen. Nik uste dut ez nagoela estereotipo horien barruan sartuta. Eta batxilergoa amaituta, ze ikasteko asmoa dute? Zertan lan egin nahi dute helduak direnean? Gazte gehienek ez dakit erantzun dute. Gainerakoan, euren interesen ildo beretik, neskek irakaslea, psikologoa eta medikua hautatu dituzte. Mutilek berriz, informatikari, ingeniari edo irakasle izan nahi dutela esan dute. Nik uste dut osasungintzarekin erlazioa duen zerbait egin nahi dugula biak, eta ingeniaritza adibidez ez dut nahi egin. Nire ideia ingeniaritza edo arkitektura egitea da. Nahi dudana da matematika edo fisika edo horrelakoak gero egiteko master bat eta izateko irakaslea. Oso galduta nago. Nire aitak ikasi zuen ingeniaritza informatiko bat, eta orduan ni uste dut horregatik gustatzen zaidana hainbeste zen. Nire aitak beti irakatzit matematika, beti irakatzit fisika eta kimika, eta orduan ni uste dut horregatik dela. Erlazio estua egon ohi da, etorkizunean zientzia eta teknologia arloan jarduteko duten asmoaren eta gaitasunaren autopertzepzioaren artean. En comparación con el 29% de las chicas, casi el 47% de los chicos se consideran capaces de trabajar en ciencia y tecnología. Uste dut, ipintzen banaiz gai izango nintzatekela. Nire burua ikusten dut ingeniaritza ikasten, baina ez ingeniari moduan, lan bizitzan, ze ni daukat oso ziur izan nahi dudala irakasle. Zein da bada, zientzian eta teknologian lan egiten duten profesionalekiko duten irudia. Los calificativos más repetidos son persona trabajadora, inteligente, culta y de mucha paciencia. Pertsona bat oso langilea, azkarra. Lehenengo gustatu behar zaie, hori funtsezkoa da. Uste dut ere gustatu arren, ere dedikatu behar dituzula ordu asko. Agian perfekzionistak edo zehatzak izan behar dira. Aparteko talentua behar delako ikuspegiak eraginda, gazteek alde batera uzten dituzte eremu horietako ikasketak, gai izango ez direlakoan.
STEM arloan lan egiteko, garrantzitsua da zientzia eta teknologia jarduera gertutik ezagutzea. Bilboko gazteek ze ikuspegi dute Bilborekiko, eta ezagutzen aldute Bilboko lan jarduera. Bilboko hirian, sektore nagusiak hauek dira. Denik eta behin zerbitzu aurreratuak industriara, merkataritza, osasun eta zerbitzu sozialen jarduerak eta ostalaritza. Bilbon badaude hainbat ikerketa zentroe, nik ezagutzez gogoratzen dut gutxienez BECAM, da matematika zentro bat, BS3, da klima inguruan, eta Deustuko Unibertsitateak ere badauzka zentro ikerketa batzuk. Casi la mitad contestan que no saben. A continuación, los más mencionados son el comercio, la ingeniería, la industria y el turismo. Pues ez daukagu argi. Asko aurreratu dela uste dut, urte gutxitan. Pentsatu aldugu Bilbo garai batean izan zela industriala eta baina ez dakit. STEM arloa ezagutzea ez ezik, zientziaren eta teknologiaren baliagarritasunari buruz duten ikuspegiak ere eragina du gazteen etorkizunean. Hay que subrayar que el 40% de las chicas y el 31% de los chicos afirman que los beneficios y los perjuicios sociales de la investigación científica y los inventos tecnológicos son parejos. Zientziei esker, badakigu nola funtzionatzen duen gure mundua, gure gizartea. Nire ustez ezinbestekoak dira. Eta inbertitu behar da dirua zientzietan eta ikerketan. Teknologia ez da zegatik izan behar mekanika. Ere izan alda, arropa berri bat ematen du bero gehiago eta azkenean pisatzen du gutxiago eta hori ona da gure gizarterako. Eta zer diote genero berdintasunaren inguruan? Zientzian eta teknologian jarduten duten emakumeek eta gizonek baldintza berdinak aldituzte. Mutilen eta nesken arteko desberdintasuna nabaria da. El 41,4% de las chicas manifiesta que hay diferencias, mientras que solo el 17,9% de los chicos opta por esta respuesta. Cabe destacar también que consideran que en el caso de las empresas de Bilbao, esta diferencia es menor. Ez dute berdinak kobratzen. Lehen, emakumeak ez ziren kontratatzen postu altuetarako eta orain uste dut gutxinaka daudela hartzen beraien lekua. Emakumeak daude gehiago pentsatuta adibidez jendea zaintzeko edo erizaintza edo medikuntza egiteko eta gizonek gehiago kalkuluak edo kontrola edo gauza horiek egiteko. Leku berdina heltzeko emakumezkoek agian lan gehiago egin behar dutela edo esfortzu gehiago gizonezkoek baino.